Argi zirrintako manali hartan, inflazioaren aipamena baizik esen eskaz. Inflazio tasa tinkatzearen senda doloretsua aztertzean, gure teknikariak aurki merkatuaren itxuraldaketaren zein ertzatzetzearen fenomenoaren zergaitiari erantzunak auzituko zion. Eurolandean derrigorez hartzeko, jendeen erosialak hormatu zituzten gobernariek, eta azkenean, altzaruruko gia salbu, neorezen deus esen ordaintzeko gai. Auzo estatuan adibidez, 6 milioi izaki hilabetean 3.000 liberarekin bizi zen, bestain beste oraino gutxiarekin, eta gehiengoa SMIC-aren lerroan jakintza.honek ez zuen neola ere merkatuen garapenik segurtatzen. Hiltze zornitu larruzko gerrikoa, azalari gero eta horbilago zegoen. Lehen ministro Alaber, gantza galtzeko bidean jarri zitzaien eta prentsan edatu zen berriak, ez zuen ezer onik iragartzen. Laborantzako teknikari eleant, ark, Ricardoren legea ager zezakeen berdinki, Zuberoako botzako zeiak eta erdiko berri zailean. Hilabete sariak den mendrena goititzean, esen usu gertatzen ordea, familien jateko erosketak beti maila berean gertatzen ziren, etxeko apaingarri eta tresnetan baliatzen zela diru gehigarria. Hortaz aparte, nork zuen erremedio debekatu sasi haragia irentziz kutsatua izateko gutizia? Neork. Laster batean gainera, lipido, protido eta gluzido sintetiko osatu janariak, egunean premiazko genuen kaloria kopurua sableratuko genuen ahamen bakarraz eta merkatuak emeki desagertu ziren.